Kaixo lagunak hemen gaude bueltan orain honetan estreles gehiagorekin eta gaurkoan ja laugarren saioa esmango itxartu. Eta ja, bai, azkenean ja hiru saioetan hasiko dira pizkat tentsioa, gudak eta halako ezustekoak, movida, gora, berak eta halakoak. Beraz, jo gehiagorik gabe barrura sartuko gora bidarekin. Orain arte, Karasletzaren agresio paktua. Transmission. Keptilulen agresio ez paktua. Bizitza gure kolonia batetan dagoen bizitza gordoiaren estudio hasiera. Horrek gero amaieran, homezkatorrerago, emango gaitu edo lortzera, lortuko dugu horri esker, gure tropen artean erraldoiak egotea. Alienígena den nabe baten aurkikuntza. Horrek gero ikusiko dugu refota hau egiten dugunean zer nolako nabea lortzen dugun eta abantai pare bat. Sí. Hauekiko aliantza tratu bat, bale? Bata bestari laguntzeko aliantza tratu bat. Eta gure guda deklarazioa ondoan ditugun tipo hoiekin. Goraberak izango dira, bakoitza gure aliatu bat dekogu, eta, bueno, horri biliko gara, ikusiko duzue. We have declared hostile station. Fuyoko erasoa. Construction complete. Fauterako erasoa. Fauterako defentsa. Station under attack. Tradizio berri baten harrera, kasu honetan harmonia. Fuyoko bigarren erasoa, birkonkistatzeko. Eta Fauterako bigarren erasoa birkonkistatzeko berriz ere. Fauterako bigarren defentsa, esan dezakegu, eta defentsa honetaz aparte beste hainbat ikusiko ditugunak orain, nun erresistentzia punta hor lortuko dugun, bale? Etxaiaren base estelar bat hartzen duzunean, bale? Egin dezakezue hor hiru base edo hiru defentsa puntu sortu, bale? Normalean 8 bederatzen arte gehiago nibedelaen arabera, bueno, baina etxaiaren hartzen duzuenean hiru dira, bale? Orduan, hor Fauteran egingo dugu resistentzia bat, nun gure puntua defendatuko dugu eta lortuko duguna
etxaia pizkat neutro geratzea eta lan status quoa lortuko dugu eta horrekin fautera eta beste sistema hori, bere ganatuta dagoen beste sistema hori gure ganatuko ditugu. Construction complete. Eta bake proposamena, honi esker status quo bat da, baina honi esker lortuko ditugu bi sistema hori, beraz, irabazte txikitxo bat dekogu hemen, gure alde, bi sistema kentzen dizkiogu, energia amasi energia ematen digu eta jaiken du noski. Eta, bueno, hemendik buka egiten zaigu gorko saio, espatu guztuko izan duzula, guztuko izan duzu pagio zuzmar duzuen, zaindu lagunok eta hurrengoko astean ikusiko gara Stellaris gehiagorekin. Agur!